Kaixo eta ongi etorriek bertzegun batezunet magazinera, gaurkoan baitere, hemen hortzegun honetan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin, Katrin Ginearekin egoen gara, bera geltoki, espazio sozial horretako koordinatzailea da, badakizue hor jatetxe bat dago, denda bat, eta erabilera anitzetako espazioak baitere, eta egitarau beti oparoa izaten dute, hainbat ekitaldi antolatzen dituzte, eta oraingoan baitere jardunaldi aski interesgarri bat antolatu dituzte, hain zuzen ere gaur akitzen da, mahai inguru interesgarri batekin, eta kasu honetan hizpide izan duten gaia, geltokia bera da, espazio hori, eraikin hori, zein izan den bere historia, bertako bizilagunen eta elkarten esperientziak zein diren, baitere, zein diren udalaren proiektuak eraikin honentzat, zer opa dioten, batzuek pentsatzen ari dute akaso etorkizun hobea izanen zela eraikin honentzat eraistea, botatzea eta bertze zerbait egitea, bertze batzuk aldiz ez daude ados horrekin, eta guzti hori eztabaidatu zuten. Katrinek kontatuko digu askoz hobe, zer den solastu direna jardunaldi hauetan. Eta bigarren elkarrizketan, euskara kontuekin ariko gara, izan ere Inigo Oreia Andramari ikastolako zuzendariarekin egonen gara, Etxarri Aranazeko ikastolako zuzendariarekin, aurten 2023an Nafarroinez han kokatuko delako, eta horren karietara hainbat mainguru, hitzaldi, jardunaldi, ekimen antolatzen ari direlako. Kasu honetan, Lakuntzan, larunbat honetan, prestatu dute mahai inguru bat euskararen beraren inguruan solasteko. Inigok kontatuko digu zertan datzan mahai inguru hori. Eta guzti hori baino lehen, nola ez, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1810 urtean, Ludwig van Beethovenen pianoarentzako pieza ezagunenetakoa konposatu zuen, Elisarentzat. 1859an, Madrilgo errege jauregia, Palacio Real, inauguratu zuten Espainiako Isabel Bigarrenak Narciso Pascual arkitektoari eraikitzeko agindu zion antzokia hain zuzen. 1858an berriz, esklabotza desagerrarazten zuen dekretua aldarrikatu zuten Frantzian. 1958 urtean, Austriako Bigarren Errepublika aldarrikatu zuten eta Alemania naziarekiko independentzia. Partisano italiarrek Benito Mussolini harrapatu zuten Dongon soldadu alemaniarrez jantzita ihes egitera zioala eta hurrengo egunean fusilatuko zuten. Ikus dezagun baitere agenda kulturala. Hortzegunean, Animalia domestikoak liburua aurkeztuko du Esti Martinezek Laban Iker Mundiainorekin batera atxaldeko 7:30. Baitere Ika eta Toka, Noka ere Toka liburua atxaldeko 7:30 Karrikirin aurkeztuko dute Fernando Oiartzun egilearekin eta Inma Zestau aurkezle izanen dute. Eta Aingeru Epaltzaren Erretzaile damutuen konpainia liburua aztertuko dute Zaldiko Maldikoko irakurle taldean. Epaltza bera bertan egonen da, atxaldeko 7:30 Zaldiko Maldikon. Hortziralean, elkarrekin ondu duten lehen diskoa Hartze aurkeztuko dute Utsun Txalapartak eta Jel Triok piztuta Euskal Kultur begirada zikloan. Atxaldeko 7:30 Sanduzelaiko Zibi Boxean. Baitere bertso afaria Euskaldunon biltokian, Txantreako jaietan Joanes Ilarregi eta Aitor Mendiluzerekin gaueko 9:30. Larunbatean egitarau oparoa, lehenik eta behin Lakuntzako kulturetxean Euskara eta hezkuntza jardunaldia antolatu dute. Euskararen arnasguneen erronka mahai ingurua eginen dute, goizeko 9:30 Kike Amonarriz, Garikoitz Goiko Etxea eta Idurre Eskisabelekin. Alberto Barandiaran moderatzaile egonen da. Porrotxekin batera Irulegira menditxangoa antolatu dute sorionekuak, edozein aurreta gurasori zabaldutako irtera izanen da eta izen emateko labur.eus/irulegin egin beharko da. Kauai marrazkien tailerra 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat,
Lantegian aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta kolorekin eta formekin jolasteko. Sandu zelaiko zibiboxean atxaldeko bortze eta erdian. Luis Orduña Ridruejo zuzendari gonbidatuaren eskutik, La Pamplonesak flamenkoaren eta euskal musikaren arteko, kulturen arteko elkarrizketa magiko eta originala eskainiko du. Jose Luis Monton flamenko gitarrista eta Gorka Hermosa akordio jotzailea bertan izanen dira. Baitere, Kristonak talde bizkaitarrak eta pleurak kontzertua eskainiko dute rock kolektion aretoan iluntzeko 8etan. Sarrerak aldez aurretik 10 euro eta lehiatilan 12. Eta igandean, Nafarroaren eguna ospatuko dute apirilaren 30ean Baigorrin. Egun osoko egitaraua izanen da desfileak, dantzak, musika, zaldiko maldiko elkarteak Nafarroaren egunean joateko autobusa antolatu du 10 euroan. Goizeko 9:30 aterako da Iruñetik eta itzulera 12etan izanen da. Eta egin dezagun orain aktualitateari errepaso txiki bat, egunkarien azalak gain begiratuz. Diario de Noticiasen hautagaitza bakarra duten Nafarroako 54 udalek badakiten hor izango den beren alkatea. Agoitz, Arroniz, Aio, Arbizu edo Lakuntza dagoeneko erabakita dauden udalerrien artean, 165 horietatik ia herenak 250 biztanle baino gehiagokoak dira. 255 kontzejuetatik 84 ez dute zerrendarik. Argazkian berriz hainbat jende teknologia berriak begira eta izenburuan etorkizunerako teknologia. Gakoa aukeratzea da, diote. OTD Challenge 2023 Nafarroako enpresei uneko berrikuntza teknologikoak erakusten dizkie. Berri gehiagotan, UPNek 5.000 etxe bizitza iragarri ditu Donapean eta Irulegi multzoa interes kulturaleko ondasun izendatu dute. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Nafarroako 50 udalerrik badakite ekainetik aitzinera nor izanen den alkate. 37 udaletan ez da udal hauteskunderik izanen, ez baita zerrendarik aurkeztu. Gehigarri berezia udal kandidatura guztiekin. Argazkian zenbait enpresari ageri dira eta izenburuan AHT arintzeko ituna. Trena, Navarra kanala eta errepideak dira Diario de Navarrako azpiegiturei dagozkien foroan ardatz nagusiak. Baita ere, medikuek bakarrik zuzendu ditzakete osasun zentroak. Gara egunkarian lerroburu nagusian, EH Bilduk hezkuntza legea agurtu du eta Elkarrekin Podemosek aurka dagoela iragarri du. Bezperan egindako aurkezpenaren eta gobernukideen liskarraren ostean, atzo EH Bilduk araua norabide honean ikusten duenak eta Elkarrekin Podemosek ez duena onartzen lege proiektua baloratu zuten. Bertze berri batean lakuako emanaldiek Eurozipcar enpresari tratu berezia ematea iradokitzen dute. Eta argazkian Gernikako bombardaketaren hitzordua, izenburuan, Gernika memoria leku izendatuko dute. Azkenik, Iberdrolak 1.485 milioi euro irabazi ditu martxora arte, 140 gehiago. Berri egunkarian, lerroburu nagusian, hezkuntza ituneko adostasuna egoera zailean jarri da lege proiektuarekin. Jokin Bildarrantz Jaurlaritzako hezkuntza sailburuari harridura eragin diote PSE-eren kritikek. Elkarrekin Podemos IUK osoko zuzenketa aurkeztuko du. EH Bildu baikor dago, lege on bat lortzeko oinarriak ikusi ditu. Argazkian berriz Gernikako omenaldi bat eta izenburuan memorialeku izendatuko dute Gernika. Bertze berri batzuetan, indarkeria matxista jasan duten 230 haurdun hartatu ditu Jaurlaritzak 2006tik eta munduan salduko diren autoen 18% elektrikoak izanen dira aurten. Euskal Herria Irratiak hitzeko 6.400 langabe gehiago daude Nafarroan, urteko lehen hiruhilekoa igarota. Lanik gabe dagoen herritarren kopurua 39.300 da. Alboko berrian, Defentsak Belagoako lursaila erronkariko batzarrari itzultzeko proiektua uztailean helaraztea aurre ikusi du, eta azkenik, Irulegiko multzoa
kultur intereseko ondasun izendatu dute. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur bero eginen du barnealdean, baina egoera ezberdina izanen da kostaldean. Kostaldean temperatura apur bat igoko da, baina hala ere altuenak 22-23 gradu ingurukoak izanen dira. Gainera behe-hodeiak izanen ditzakegu. Barnealdean giro eguzkitsua gailenduko da eta temperatura altuenak 28 eta 30 gradu artekoak izanen dira. Ebro ibarrean berriz 30 graduak gaindi daitezke. Goizean goiz zerua tarteka hodeitsu egonen da eta lainogune batzuk sortuko dira, baina goizean deseginen dira. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta goizean arratsalde aldean baitere ipar-ekialdera eginen du. Atxalde gauean Pirinioetan zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake. Hortzilarean hodeiak ugaritu eginen dira. Hasieran erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izanen dira, baina eguerdirako dezente ugarituko dira eta estaltzera eginen du. Gainera atxalde gau partean bero hodeiak garatu daitezke eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Temperaturan ia ez da egongo aldaketarik eta 25 eta 30 gradu artekoak izanen dira, zertxobait baxuagoak kostaldean. Laburbilduz, temperatura altuenak jarraituko dugu eta hodeien presentziak sargoria eraginen du. Iruñeko autobus geltoki zaharra, Nafarroko herritarrentzako topagunearen iragana, oraina eta geroa. Hoixen, lelo horrenpean antolatu dituzten jardunaldi batzuk, hementxen gure geltoki maite honetan, badakizue hor autobus geltokik zaharra den toki horretan dagoen espazio ederrori dendarekin, jardetxe, kafetegi batekin, eta bertze espazioan dana batekin, eta hortzen antolatu dituzte jardunaldi batzuk, 24an hasi ziren duela egun batzuk, eta okerrez banago, gaur bertan akituko da nolabait ere jardunaldi hori. Egitarau oparoa antolatu dute eta kontatzen zigun nahi zuzen ere Katrin Ginea, geltokiko zuzendariak, buru belarri ibili dira atope lanean eta orain nik ez zia pixket etortzen da, baina hala ere, gaurkoan gurekin izanen dugu Katrin, beraz, eskerrik asko, Katrin, denbora eta tartetxo hau gurean egoteko hartzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik bai. Aipatzen nuen, Katrin, jardunaldi hauek Iruñeko autobus geltoki zaharra antolatu dituzue, baina kontatu iguzuzu pixkat hobe. Zer da? Zer egin nahi izan duzu jardunaldi hauekin? Azkenean pixka bat nahi izan duguna da jendeari, Iruñako herritarrei edo Nafarroko jende guztiari ezagutzera ematen, eraikinaren historia nondik jaio zen, edo ze urtetan jaio zen, eta zergatik egin zen eraikin hau hemen, eta alde batetik pixka bat kontestuan jarri, eta nolabait orain badagoen pixka bat bota edo ez bota eraikinaren inguruko revuelo pixka bat edo badagoenez, geltokiren hasieratik gukateak ireki aurretik asmoa bazegoen egunen batetan udalari geltoki agente bat gehiago izan da, baina prozesu parte hartzaile baten medioz udalari hori proposamen bat eramatea, ez? Eta guk defendatzen duguna da eraikina mantentzea, berritzea, ze egia da, zaharkiturik dagoela, eta obra egitea beharrezkoa dela, baina mantentzea eta helburu soziala izango lukeen zerbait izatea hemen barruan, ez? Guk geltoki bezala gauden espazioan oso kontentu gaude, iruditzen zaigu gauzak beti hobe egin daitezke noski, baina ondo eta txukun egiten ditugula, herritarrentzako ere erreferente bat dela, espazio hau ez, eta guk hemen jarraitzarekin nahikoa daukagu, baina iruditzen zaiguna da, eraikin osoan, herritarrek proposatzen dutena egin beharko litzatekeela, ez? Eta orduan, horren eskusa medio eta orain hauteskunde batzuk datozela eta,
bueno, hori jardunaldi hauek egin ditugu. Katrina, hain zuzen ere, zuek zaute hor, azpiko solairuaren erdi batean errango genuke, hor bat duzue geltokiaren espazioa, gainerakoetan zer dago? Hau da, nolabait ere bertze aldean, eta baita ere gainean, hau da, goitiko pisuetan, zer dago momentu honetan eraikin hori? Hori da, bai. Gure ondoan garai batetako nasak zirenak edo handenak zirenak hor zati batetan parke badago, erabilera handiko parke badena, Iruñako herritar edo famili gehienek behintzat edo guztiek ez esateagatik erabilera handia egiten dutena. Plaza estali bada azkenean hau ere, eta honek balio du beste nasak balio du azokak eta egiteko, eta gauzak gehiago egin litezke, eta egia esan ez dira asko egiten. Ez delako oso erraza horko baimena eta jasotzea, eta gauzak antolatzea, eta hor ere iruditzen zaigu gauza asko egin zitezkenik. Gero badago beste zati bat hemen beko solairuan udalak dituenak beraien erramentak eta garbitzeko gauzak eta gero goiko pisuetan 76 etxe bizitza daude berez, hasieratik hala egin zirelako, baina 20 bakarrik daude jendea bizitzen, 20 bakarrik daude pertsonak bizitzen, eta udalak ere baditu batzuetan bulego batzuk. Eta hori, eske eraikina iruditzen zaigu guri urtetan hiltzen utzi dela, eta pertsonak, etxe horietan bizitziren pertsonak hiltzen joan diren einean, ez dituzte berriro alokairuan jarri, ez dituzte zahar berritu, orduan, hori da dagoena momentu honetan hemen eraikin honetan. Eraikina Iruñeko udalaren jabetza da? Hori da, bai. Eraikina 1994an muztu zen, orduan izan zen estatu mailako lehen autobus geltoki, estalpea zuen autobus geltokia, sari bat ere jaso zuen, eta izan zen... modernoa, eta Katrin, noizbait ere entzun dut, bazituela hola arkitektonikoki eta bere nolabait ere burutazio eta berrikuntzak. Hori da, art deco estiloko eraikin bada, eta gero ja, Gerra Zibila iritsi zenean, eta Iruñan ja ez ziren art deco eraikin gehiagorik egin, eta egia da, igual ez dela, badaude art deco eraikin batzuk, Europan zehar eta, igual, hau baino, distiratxoagoak edo ikusgarriagoak direnak, baina, horrek ez du esan nahi, bere balorea ez duenik, ez, eta guk defendatzen duguna, noski, bota baino lehen, beti, berrerabili baldin baditeke, horren apostu egiten dugu, gainera badauka balore arkitektoniko bat, baina gehien bat badu balore sentimental bat, ez, balore kolektibo bat honek, azkenean, nork ez du autobus geltoki honen erabilera egin, ez orain, baizik eta aurretik, herrietakoa garenak, edo Iruñekoak direnak ere, ikastera joateko, edo familiaren gana joateko, irira etortzeko, hemen, historia asko daude, eta, hori, lehenengo egunean kontestuan jarri genuen, eraikina noiz sortu zen, artxibategiko langile etorri zen azaltzera, udalak nolatera zuen konkurtso publikora, eta historialari bat egon zen ere, arkitekto bat, eta bigarren egunean, bigarren eguneko jardunaldia edo mai ingurua joan zen gehiago, hori, historia hauek kontatzen, ez? Eta etorri ziren famili oso bat, famili bat, bazeudela bi osaba etorri ziren iloba batekin, konparsan parte hartu dutenak edo gaur egun jarraitzen dutenak, eta hauen ama ere etorri zen eraikineko bizilaguna dena oraindikan, eta hau izan zen bere garaian erraldoiak josten zituen emakumea. Eta oso polita izan zen, hori etorri ziren, amona, iloba, honen semeak, iloba, eta oso polita gero ere etorri zen, memoria historikoaren inguruan aritu zen Mikel Uarte, egan kolektiboa etorri zen, Iruñako mutilen komunak izan ziren lehen, mutilen arteko harreman sexualak edo intimoak izan zituzten lehen espazioetako bat, ez? Orduan, etorri ziren eta gainera gero oso unkiturik joan ziren, eta beraientzako, beraien sentimentua edo beraien balorea du, ez? Eta gero baita ere, amaitzeko, gonbidatu genuen
Laburundesako gerentea etorri zen, da kontatu zuen bere historia, eta, bueno, hori izan zen oso, astearteko izan zen oso unkigarrea polita, ez, bai, eta ezberdina. Eta gero, bueno, pues, atzoko aia izan zen politikariekin egin genuen, alkatetzarako, bueno, ordezko doazen alkategai guztiekin debate bat egin genuen, eta, bueno, pues hor bakoitzak defendatu zuen zer egin nahi lukeen eraikinarekin, ez? Bota edo ez bota, eta gero zer gustatuko litzaioken egitea, ez? Hor, bota duzu, Katrin, lehenago, nik ez bainakien hori, hau da, badago, aukera edo batzuen burutan, bai dago eraikina eraistea, hau da, botatzea eraikin hori. Ez dakit, atzo nola ikusi zenuten, hau da, bueno, ez dakit, alderdi batzuek argi dute, bota nahi dutela, edo, ez dakit, zen izan zen pixkete, ze temperatura hartu zenion hori. Bai. Bada, arrisko eraikina erortzeko, botatzeko. Bai, arriskua badauka. Bai, egia esan, atzo 7 alderdietatik hasieran behintzat gehienek esaten zuten ez zeudela eraikina botatzeko asmoarekin. Egia esan, bueno, batzuk esaten zuten iruditzen zitzaiela eraikina konpontzea edo izango litzatekeela garestiago botatzea baino, baina etzen printzipioz ez zuten hasieratik esan gehienek ez guk gure partidutik botatzea nahi dugu. Baina, bueno, bai, batzuk esan zutela, eraikin emblematiko bat egin nahi dutela, orduan, bueno, hor ja ikusten dugu botatzeko asmoa badokatela. Eta batzuk ere esan zuten guk egindako lan adibidez ondo dagoela, parkea oso estimatua dela, eta helburu soziala izango luken zerbait ikusten dutela eraikinean, baina beste batzuk, bueno, ez zuten oso argi esan ez, helburu sozial hori ez zaielako asko inporta, eta bai Iruñako herritarrentzako, eta kanpora begira ere egin nahiko luketela eraikin bat, eta, bueno, Bilboko alondiga bat bezala, edo Donostiko tabakalera bat bezala egin nahi izango luketela hemen. Iruditzen zaigu ez dagoela olako espaziorik, olako monstruorik egiteko hemen, baina, bueno. Hain zuzen ere, hor bai nolabait ere denak ados edo partekatzen duten arazoa bai da, Katrin, eraikina gaur egun, nola erran, infra erabilia dagoela, hau da, ez dakit, ez? Behar baino erabilera gutxiago duela, hau da, bai ez, zuen espazioan, bai igual parke horretan, baino arazoa errango genuke, ez da, gaineko etxe bizitza guzti horietan, ez dagoela erabilera hondirik, ez? Nolabait ere. Bai, beitu galdera hori ez zitzaien egin, eta egia esan ez dakigu sentimentu hori duten ala, ez? Batzuk bai esan zuten, noski, argi eta garbi erabilera gutxi ematen zaiola, baina beste batzuk ez dakigu beraien sentimentua den erabilera gutxi ematen zaienik edo ez. Osea, hemen adibidez bizilagun batzuk genituen atzo eta kexatu ziren utziak daudela beraien etxe bizitzak, eta aurreko egunean ere esan zuen josten zituenak erraldoiak esaten zuen hemen bizi da, eta aspaldi eskatzen ari dela igogailu bat, eta ez diotela kasurik egiten, ze orain poterean daudenak eta urtetan egon direnak ere gure ustetan eraikina hiltzen utzi dute, lehen esan bezala, eta beraientzako seguraski erabilera asko etzaioari ematen, baina iruditzen zaigu etzaiela asko inporta. Hauek nahi dutena da, bota edo ez bota, baina behintzat zerbait handia egin, ez? Katrin, lehen aipatu duzu zuen aburuz bertze erabilera bat ematen altzaiola, sozialagoa edo. Ez dakit hori pixkate gehiago garatzen alduzun. Zuek nola ikusten duzu eraikin hori? Zein izango zen zuentzat, ez dakit, etorkizun desiragarri bat espazio horretzako? Bai, oraindik guk ez daukagu zer planteatua, duela hilabete eta piko hori lehen bilera egin genuen geltokitik pasatu diren kolektibo ezberdinekin, deialdia dena gonbidatu genien, denei gonbidapena bidali genien, eta etorri zirenen artean, gehien bat ateratzen dena da, etxe bizitza soziala, hemen goian egiteko, hori asko ateratzen da.
etxe bizitza soziala, baina izan daitekela gainera modu ezberdinetara, transgenerazionala, esatu dute batzu, gazteak helduekin bilduta, babes ofizialekoak, beste batzuko housinaren alde egiten dute ere, bueno, baina etxe bizitza kolaboratiboa, asko hortik, ze hausnarketa hau atera da, azkenean espazio honetan, bueno, gure auzo honetan, publikoa edo populazioa gehien bat heldua da, ez dago gaztea askorik eta orduan bai bertako Zabalsantxekoak adibidez, hemengo auzoko bizilagunen elkarteak esaten du, jende gaztea gustatuko litzaiokeela hemen bertan bizitzea eta izan ahalko litzatekeela hori gazteentzako espazio bat edo etxe bizitza batzuk, baina baita ere helduekin, ez? Gero atera dira ere lokalak, adibidez, gazteentzako ez aurrak, ze aurrentzako parkea mantentzearena hori jende guztiak esaten du. Jende guztiak edo ia guztiak. Geltoki ere oso ondo baloratzen da, gure kolektiboetatik eta behintzat bai, sozial ikuspegi horretatik ere bai. Eta gero hori, faltan botatzen dena da, gazte tarte horri askotan esaten dena ez daukatela tabernetan edo hasten badira badut espazioa, baina hoientzako lokalak edo jolasak edo tailerrak egiteko espazioak. Hoiek ere, gero adibidez astelehenean atera zen ideiak plaza irekia, egoera klimatikoari aurre egiteko espazio fresko bat zela esaten zuen beste batek, pixkat horiek dira atera diren ideiak. Kultur espazioa ere atera da. Katrin, pentsatzen ari nintzen, segita ados egonentzaren, karo, hor erraten dute batzuek horren birgaitzea, zahar berritzea, garestiago aterako litzatekeela eraikina eraistea baino, ezta? Baino, karo, ere hori, alde betetik badu seguraski nola baloratzen den, ezta? Hau da, zuek ematen duzuela baita ere balio simboliko hori, gero ere izango zituen, sentimental hori barkatu, gero izango zituen ere irakurketa gehiago, ez? Hau da, karo, zergatik ateratzen da merkeago, ez? Berria egitea, seguraski material horiek eta erabiltzen direnak merke ateratzen direlako, ez da egite, zementoaren emisioak eta ere ez direlako kontuan hartzen, eta, irakurketa gehiago, ez da? Baina gero aldiz, nola egiten ditugun, ez, gauza bitxi hauek, hau da, etxabakoitzen orai, egingo dire eraikin handana bat, bertako lurrak, ez da, artifizializatuz, eta ez aldiz, espazio hau erabili etxe bizitzak egiteko, ez? Orduen, klaro, zer ateratzen da ere garestiago, ez da? Zeren hemen egiten badituzu etxe bizitzak, igual garestiago atera zaizu reforma, baina bertze aldean kontserbatu duzu lur eremu bat, ez? Artifizializatu gabe. Ez dakit, hor urte dut mai gainean. Bai, ni ez naiz aditua honetan, eta ezin dizute oso zehatz erantzun, baina adibidez, badaude, Europatik datozen diru laguntza dexente, erabiltzen aldirela zahar berritzeko, ez eraikina bota eta berri bat egiteko, baina sostenibilitatearen inguruan badaudenez diru laguntza dexente, igual zahar berritzea garestiago aterako litzateke, baina diru laguntza horiek lortzeko kapaza izango balitzu dela, eskin merkeago aterako litzateke. Orduan adibidez, gaia batzua dexente ateratzen, zer batzuk esaten zuten, urte hauetan Iruñako udalak utzi dituela diru laguntza horiek galdu dituela. Aukera izan duela eskatzeko edo behintzate martxan jartzeko, eta ez duela postu egin horren alde. Eta igual orain, udal aldaketa dagoenean eginen dute, orduan, garestiago atera daiteke, baina diru laguntzekin igual merkeago ateratzen alda. Eta hori da, garestiago bakarrik balioan jartzen baldin badugu ekonomikoa, ze balore sentimentala neurtuko bagenu, igual garestiago aterako da, noski, dena botatzea, eta hemen ez dakit beste zer egitea ez. Niretzako hori askoz garestiagoa da. Eta horretarako adibidez, honetan pixka bat adituago igual izango dira gaurko jardunaldian parte hartuko dutenak. Gaur gonbidatu ditugu ere, etorkizunari begira, ze geltoki ikusi nahiko luketen kolektibo ezberdinak sozialetik
lan egiten duten kolektibo ezberdinak. Orduan, Greenpeacekoak etorriko dira, bueno, geltokiko elkarteko presidentea etorriko da, bueno, etorriko dira kolektibo urbanas ere, etorriko da Alexia, emakume bat, eraikinak eta hiria ikusten dutenak ikuspegi feminista batetik, ez? Orduan, bueno, beraiek emango digute ere, hauek adituagoak dira ere, eta igual beraiek emanalko digute bueno, argitasun gehiago historia honek, edo gai honekin, edo tema honekin bai. Katrin, gaur, 7etan geltokin hitzordu hau? Hori da, bai. 7etan, azken jardunaldia, eta ordu terdi edo iraungo duena. Eta, bueno, gero ere esan, jardunaldiak gaur amaitzen dira, baina astelehenean muztu genuen erakusketa bat, argazki zaharrekin eta planoekin, eraikinarekin planoekin, bueno, 1994ko autobus konpainiek hemen beraien takila edo lehiatilatxoa jartzeko beharrezkoak ziren araudiak jarri ditugu ere, eta bueno, eta gero badago zonalde bat, non norbanakoek utzial izango duten beraien bueno, etorkizunean geltokin zer gustatuko litzaioken ikustea. Eta posit batekin edo, badago kortxera moduko bat, eta hor utzial izango dute. Eta, bueno, hau da urtea maiera arte, ze prozesua udalari proposamen bat eramateko orain hasten da martxan. Bueno, duela hilabete bat edo hasi ginen, baina, bueno, hemendik aurrera jarraituko du, eta bueno, hori, orduan. Hori. Hortxen gonbitea, beraz, gaur 7etan, azkeneko hitzordu hau, jardunaldi hauen barnean, bueno, hitzaldi interesgarri hori, geltokiko kolektibo ezberdinek nola ikusten dute, eraikin ederronen etorkizuna, eta Katrinak aipatzen zigun, baitere, erakusketa horrek jarraituko duela, hori ikusteko aukera, argazkizarrak planoak, eta baitere, gure iritziak hortxen edo ekarpenak egiteko aukera baitere. Katrin, akitzeko bai galdetu nahi dizut, bueno, egitarau andana izaten duzue, gauza pila bat antolatzen dituzue geltokin, orain bukatzen da hausen jardunaldi hau, baina, bueno, ez dakit hor badugun agendan bertze hitzorduren bat. Bai, bitu, aste hau etorri da, egunero jardunaren bat izan dugu edo izanen dugu, eta adibidez bihar ostiralean izango dugu hilabeteko azken ostiralero bezala gastroshowa. Bertan jendeak etortzen direnak afari goxo batekin ikuskizun bat ez gozatzen aldute, eta afaria oraingo honetan izango da uztaldiko kideek baratze bat dute hauek, eta hortua, eta haien barazkiekin gure sukaldariek afaria prestatuko dute, eta gero uholdeak ikuskizunaz gozatu izango dugu, dantza garaikidea, zuzeneko musika, eta ikusentzunen ikuskizun bat izango da. Eta sarrera gutxi batzu gelditzen dira, osea, norbaitek hartzean nahi balein badu, ongi etorri izango da. Eta larun batean, hilabeteko azken larun batero bezala, Riper Kafea. Riper Kafean voluntario talde bat egoten da, eta jendeari laguntzen diote, edo, bueno, azaltzen diote, nola konpondu, etxetik ekartzen dituzten gailuak. Dela plantxa bat, dela, bueno, ordenagailu bat, orduan gure lagun hauek laguntzen diote jendeari konpontzen horiek. Tailer batekin, oraingo honetan iturgintza tailer bat egongo da, larun batean, plazak agortuak daude, beraz, penaz, horrezin izango da norbait apuntatu, baina etxean norbaitek zerbait konpontzeko baldin badauka, etorri daiteke, larun batean 11:00 ordu biak bitartean, eta hemen konpontzen lagunduko diote. Hitzordu hoiekin, gonbite hoiekin utziko dugu hemengoan, ikusten duzu, geltokin, 1001 kontu erreferentziazko espazio honetan, hitzaldiak beti ikuspegi sozial horretatik, eta bertzelako ere, tailerrak, showak, denetatik, eta nola ez, baitere, hortxen, kafe hartzeko, bazkaltzeko, edo produktu ekologiko jasangarriak erosteko, aukera baitere, dena espazio horretan, eta gaurkoan, guzti hau kontatzen Katrin Ginea, geltokiko koordinatzailea. Eskerrik asko, gurean egoteagatik gaurkoan, Katrin. Mila esker zuei. Aio.
dezagun orain Iruñerriko udaletako albisteak. Uharten ohartarazten da 2023ko hiri eta landa kontribuzioaren lehenengo seihilekoaren ordainketa epea 2023ko ekainaren 8an bukatzen dela. Aipatu epe hori pasata ordainagiriak agentzia exekutibora zuzendu beharko dira. Kobratzea premiamendu bidetik burutzeko. Tributuen foru lege orokorraren 117. Artikuluan ezartzen diren errekarguekin noski. Barainengo udaleko gazteria programak eta berdintasun arloak 2023ko erasorik gabeko festa parekide batzuen aldeko pegatina lehiaketa antolatu du berriz ere. Barainainen erroldatutako 12 eta 30 urte bitarteko gaztentzat zuzenduta. Lehiaketa honen xedea lelo bat, esaldi laburra, eta irudi bat sortzea da, jaietan ere emakumeen eta gizonen arteko berdintasunarekin eta indarkeria sexistarekin, prebentzioarekin konprometitzearen garrantzia adierazteko. Pertsona orok, mutilek eta neskek, gizonek eta emakumek ere herriko jaietaz berdintasunez gozatzeko, jardueretan, egunez eta gauez. Iruñean Donapea auzo berriaren hirigintza diseinua hasi da, 5.000 etxe bizitza, bide, oinezko eta bizikleta konexioak eta parke natural handi bat aurre ikusita. Planak hiriko sarrera Zaragoza etorbidetik aldatzea proposatzen du eta oinezkoentzako pasabide batek Azpilagaina hegoaldea eta Donapea lotuko ditu. Baita ere, iruñarrak deituta daude hortzegun atxalde honetan gaur bertan Iruñeko udaletxean osasunaren aldeko bideoak grabatzeko. Kamera profesional batek herritarren mezuak jasoko ditu, banakakoak zein taldekoak partidaren egunean Gazteluko plazako pantailan proiektatuko direnak. Eta azkenik Iruñak 340.000 euro bideratuko ditu, ezintasunaren, mendekotasunaren eta gizarteratzearen arloetan gizarte ekintzako proiektuak garatzeko diru laguntzen deialdira. Eskabideak aurkezteko epea maiatzaren 15an amaituko da eta diruz lagundu daitezkeen gastuak aurtengo urtarriletik abendura bitartean egin behar dira. Bueno, jakinen duzuenez, aurten Nafarro Oinez, Andramari ikastolan, antxe bertan ospatuko da, etxarri arranazteko inguru hoietan, eta ari diogu egiten hemen Xaloa telebistan, nola baiteko jarraipen bat, ea nola ari den garatzen, nola ari duten antolatzen guzti hau, eta gaurkoan ere bai, egin nahi izan diogu bisitatxo txiki bat, kasu honetan Inigo Oreiari, Andramari ikastolako zuzendariari hain zuzen ere, zeren eta eman arnasa gureari hitzaldi sorta edo solasaldia antolatu zuten duela egun gutxi, eta nolabait ere hori mintzagai hartuta edo ari horri tiraka ekarri dugu gaurkoan Inigo gurera, beraz lehenik eta behin, atxalde hon Inigo eta mil esker gurean bertze behin egoteagatik. Atxalde hon, zuri eta ikusle guztiei. Inigo, eman arnasa gureari antolatu zenuten, konta iguzuzu pixkatu be zer den proposatu zenutena? Bai, hori da, larun bat honetan, helduen larun batean izanen dugun maingurua, ez da pagoko pasata, oraindik gainera garaiz gaude, oraindik izena emateko, larun bat honetan izanen da, bai. Bada, guk Nafarro Oinez pixka bat, bada eguna, baina gero urte osoko egitaraua, ez? Eta saiatu gara egitarau osatu izaten. Eta hor ere ikusten genuen zerbait, ekarpen bat egin behar genuela ere, ikuspegi ideologiko, filosofiko eta ere pixka bat daukagun errealitateari. Eta Nafarro Oinez finkatu genuenean, jarri genituen helburu batzuk bazeuden lotuta batetik arnasguneekin, gu arnasgune batean dagoen ikastola bat gara, Sakanan, eta hor ere kezkaturi gaude, ez? Bizka bat nola ezagutza
aurrera doa, baina erabilera ematen du moteldu dela eta baita atzera egiten ari dela. Hori esaten digut ere azken neurketek, baita sakanan ere ez. Eta horren inguruko hausnarketa egin nahi genuela. Eta gero ere, kezkatzen gaituen beste gai bat da D ereduaren bilakaera Nafarroan, ez? Ematen du hor geldirik dagoela, daukakota geldua, 28, 29 bueltan, 29ko muga hori, langa hori ezin gainditu. Eta, iruditzen zitzaigun horren inguruko hausnarketa egin beharko zela. Horretarako, antolatu dugu jardunaldi hau, bi mainguruak bilduko dituena, bat arnasgunen inguruko hausnarketa eginen duena, euskararen ikuspegitik, eta bestea, Nafarroan jarriko dugu fokoa, eta ikusiko dugu D ereduaren bilakaera Nafarroan, ez? Orduan hor, eragile desberdinetako ordezkariak egonen dira, punta-puntako hizlariak, ikastoletatik haratago joan gara, ere interesatzen zaigu sarez gaindiko eta gure mundutik haratago joatea, eta begiratzea, iruditzen zaigu gai estrategikoa dela, Euskal Herriarentzat eta herri bezala funtsezkoa dela, eta iruditzen zaigu hemen sortu behar direla sintoniak, adostasunak, zabalak, pixka bat bi kezka hauei aurre egiteko. Inigo, fokua jarri hori izaten dugu, euskaraz solasean ari garenean, euskara ez dakiten eremuetan edo euskaraz mintzatzen ez diren pertsonetan, baino euskara ongi solasten den eremuak ere aski garrantzitsuak dire, ez? Ongi eta ongi solasten diren eremuak, arnasguneak hain zuzen ere, eta kontuz, horiek ere zaindu behar dira eta aipatzen genuen azken aldian ez talden arnasgunea, arnas estuka hasten ari edo, eta hortaz pixkat galdetu nahi dizun ere, zergatik diren baliotsuak arnasgune horiek, eta zer ari den gertatzen azken aldi honetan, ea erabilera, behintzat populazioaren sektore batzuetan ez aldenari pixkat jeisten. Bai, nik uste azken hamarkadatan euskara hizkuntza gutxitua izanik, batez ere arreta edo jarri zaio ez euskaldunak ziren eremuetan eta pertsonengan, ez? Eta Nafarroaren kasuan, esate baterako, nola zabaldu Iruin herrian eta Iruinetik bera zonalde mistoa ez baskofonoa edo diskriminatua den horretan, ez? Hizkuntza eskubideen aldetik. Baina ematen zuen ere, Baztan, Malarrekan, Mortzirin edo Sakanan dena egina dagoela eta ez dagoela, ez? Hemen ikusten dugu nola gure inguruan, esate baterako eskolaratzean 180tik gora den D ereduan, baina erabilera oso urrun dago, ez? Eta gero, herriz herri, realitate ezberdinak daude, eta ikusten dugu, berez oso euskaldunak diren herriak, erabilera geldirik dagoela, eta baita Sakanan ere, badaukagu kasuren bat, non ezagutza 80tik gorakoa izanik, erabilera oso txikia dena, eta gainera ikusten ari da ere, etxeko transmisioa eteten ari da, ez? Orduan, euskararen ikuspegitik, adituek ere esaten dute, arnasguneak traktoreak izan behar direla, ezinbestekoak garela, pixka bat euskararen erabilera eta dinamika sustatzeko, eta hor pixkat referenteak izateko. Orduan, zaindu behar dira, eta gero eta gehiago dira, zentzu honetan, alarma pizten ari diren erakundek, ez? Uemak berak, askotan lan egiten du Uemarekin, Sakanako mankomunitatea dela gurekin batera jardunaldi honen antolatzailea azken neurketa, kale neurketan, erabileren neurketan ikusi zen, hori, emaitzak ez direla nahiko genituzkenak, inondik inora, eta, pixka bat horretan, arreta jarri nahi izan diogu, ez? Horregatik, mahai inguru hau, Alberto Barandiaranek gidatuko duena, eta, gain zuzen ere, mahai inguru honetan parte hartuko dute batetik Kika Monarriz, Topaguneko lehendakaria, Idurre Eskizabel, Kontseiluko idazkari nagusia, eta hor Uemako Gari Goikoetxea, Uemako teknikaria dena. Adituak, ikuspegi desberdinak, baina nik uste ekarpen elegantea egin dezaketela larunbat honetan lakuntzan izanen dugun jardunaldian.
Lakuntzara beraz gonbidea, gonbidea barkatu baitere hemendik, Xaloa telebistatik. Hala ere bai probestuko dut inigo hemen zaitu dela galdetzeko, zure ustez, behintzat, zure aburuz, zein izan daiteke gakoetako bat erabilera hori sustatzeko, nolabait ere oraiko tendentzia horri pixket buelta emateko, iraultzeko, ez dakit, non uste duzu jarri beharko genukela fokua, zer aldatu behar dugu, zer izaten alda hortxean, giltzarri bat. Nik uste, euskarak askotan edo jartzen da, enfokatzen da dena eskolan edo ikastolan, gure kasuan, eta argi dago euskarak behar duela ekosistema egokia garatzeko eta eskolak bakarrik ezin du, ez? Orduan behar dugu testu inguru oso bat horri laguntzen diona, ez? Orduan behar dira hizkuntza politika ausartak, eraginkorrak, aukerak ematen dutenak, eskubideak bermatzen dituztenak, ez? Esate baterako sakanan azke urtetako aldarrikapena izan da medikuak euskaldunak izatea, momentu honetan ez daukagu ez euskaldunik eta ez euskaldunak ere, ez? Hori ere gabezi hori badaukagu, baina ere ez dira bermatzen eskubide horiek, eta askotan udalek, guk hemen somatzen duguna, gure inguruko udalek kezka daukate, baina askotan baliabide oso gutxi, ez? Eta gure kasuan ere mankomunitatea bada euskara eskumena duena, eta nik uste ere bai, mankomunitateak berak ardura handia dauka, kezka handia, saiatzen da egiten alduena, baina egia da behar direla hizkuntza politika orokorrak, babesa, baliabideak, eta sustatzea benetan euskararen erabilera, ez? Eta nik uste hor gazte, haur, eremu horretan, hor pentsatu beharko litzatekela zer den beharrezkoa, eta adibidez gaur egun globalizazioa dela eta plataforma digitalak eta bar, hor euskara iaia zeroren parekoa da, bere presentzia, eta hor ikusten ari gara pantailen munduan eragin nabarmena izaten ari dela euskararen atzeraldian, euskararen erabileraren atzeraldian. Hain zuzen ere, hori jorratzeko ere jardunaldi bat antolatu zuten duela gutxi Euskaltzaindiak eta hemen Iruñeako euskarazko hedabideen fundazioak, pantailak, streaming plataformak eta halakoek ze garrantzia duten euskararen erabilerako, batez ere ahozkotasun horretarako eta erreferenteak sortzeko, ez? Aipatzen bai dute, inkestek azpimarratzen dute, batez ere nolabait ere nerabezaroko adin tarte horretan egoten dela jaitsiera hori, ez? Jendeak badaki, baina uzten du erabiltzetik, eta Inigok aipatzen zuen lez, seguraski ere, pantailen mundu txorre globalizazioak badu hor zer ikusi nahiko txorik. Edo zein kasutan, lakuntzan aukera horren inguruan gehiago sakontzeko, maikide gainera aski interesgarriekin eta hemendik ere gonbitea, horretan parte hartzeko. Inigo, hortik haratago, ez dakit nola doan Nafarroinezen antolakuntzak pentsatzen dut buru bela berri zaudetela horretan, nola ikusten duzu kontua? Nahi badu aurretik zure baimenarekin ere maingurarekin bukatzeko, hor bizkat euskararena jorratuko dugu, baina ere baide ereduarena, ez? Eta horri bigarren mainguru bat ere izanen dugu, ez? Pixka bat ikusteko Nafarroan zonifikazioak eta ereduen bilakaerak ze ajeak dituen, ez? Eta hor beste hiru hizlari potente izanen ditugu, egonen da Nora Salbots, aski ezaguna, irakaskuntza eta pedagogiaren munduan, egonen da Idurrez Agurne Gaubekak, Beatokiko zuzendariak, berari tokatzen nahi zaio kudeatzea zonifikazioa dela eta Maineru, Lerin, Mendigorria bezalako herrietan deredu lerro berriak zabaltzea administrazioaren eskoletan, eta Josu Reparaz ikastolen ikuspegia emateko, ez? Orduan, nik uste esaten genuna, aski interesgarria izanen dela jardunaldia, eta oraindik izena emateko aukera dago, bai Sakanako mankomunitatearen webgunea, edo baita Nafarroinezeko webgunearen bitartez. Eta, esaten zenuenarekin jarraituz, pixka bat, antolakuntza aurrera goaz, orain hasi garaia
makinaria guztia hasi gara poliki-poliki San Ferminei begira, ez? Guretzat erronka handia da, hor egonen da, baieztatua daukagu, oinez txokoa egonen dela azken urtetan bezala Hortakonera inguruan, lehengo biztabeia hotela zegoen tokian, eta bueno, horre lantzen ari gara, programa egitarau haundia, sakona, anitza, erakargarria, eta bueno, hor ere nahi dugu ere euskaltzaleen bilgunea izatea San Ferminetan, eta bueno, horretan ari gara buru belarri, ez? Eta, bueno, geldi urtea aurrera doa, ia laster ere hasiko zaizkigu herriz herriko festak, orduan hor, ekimen bat egin dugu batez ere herri txikiei begira, sakanako herri begira, eta bada material berziklatuz osatutako jostailuak parke moduko bat, aurren hiria edo deitu duguna, eta bueno, hor, eta gero ere, beste ekimen bat, oso arrakastatxo izaten da taloak, eta bain talo postuak eta sortu genuen hemengo inauteriei begira, eta bueno, orain toki anitzetatik kotxe egiten ari zaizkigu, esanez, ez etorri taloak egitera, eta gero ere, ja Udaberrian gaudela, arropa berria pasatzen astean heldu zen dendara, ja salgai dago, eta hemendik aurrera ginen ditugun arropa irtera edo material salmenta ugarituko dira, toki askotara joanen gara, eta bueno, hori jendeak izanen du aukera bertan erosteko. Honekin gogoratzea ere, hileko lehenengo larun batetan geltokin Iruñan egoten garela, goiz arratsaldez. Orduan, hain zuzen ere, asteburu honetan ez urrengoan, maiatzaren 6an, han egonen dira gure produktuak eta gure arropa berria, koloretsua eta elegantea. Hortxen, material salmentarako aukera, erosteko aukera, larun batero ez, hilabete hasierako lehendabiziko larun batean geltokin, eta aipatzen zigun Iñigok, material salmenta ibiltaria ere egongo dela handik hemendik, beraz, adi eta zuen herrietan, akaso materiala arropa erosteko aukera, eta taloak Iñigo aipatzen genuela, arrakastatxoak izaten ari direla, zakitze produktu berexi botako diozuen, antxen zer izanen den sakandarren sekretua, baina badirudi badutela zerbait, aski ona eta aski goxoa. Bueno, hortxen antolakuntzan Andramari ikastolako kide guztiak, Nafarro Oinezen bururu belarri dabiltzala, eta hementxen utziko dugu, Iñigo, hori galdetu nahi nizun, azkeneko kontutxo bat, aizu, pertsonalean, nola egiten den konbinaketa zail hau, aldi berean zuzendaritzaren lanak aurrera eramatea, Andramari ikastolako zuzendaritzak, seguraski ere horrek berak baduelako aski lankarga, eta aldi berean eta momentu berean egotea antolatzen Nafarro Oinez. Ez dakit hori buruaren dako zenbateraino osasungarria den, edo beharko den gero psikologoetan baitere inbertsio batekin inigo. Bueno, momentuz psikologoen beharrik ez dugu izan, baina, horren ikuste sekretu gutxi dagoela, ez? Batetik da ilusioa, sekulako ilusioa, hasieratik, eta horreko horre irauten du, eta, egia da, hilabeteak aurrera doazela, lanak aurrera, eta, hori hasten dela pixka bat nekea pilatzen, baina jarraitzen dugu indartsu, eta gero nik uste dut beste sekretu bat, ez dela sekretua da, izugarrizko lantaldea inguruan, ez? Bai Nafarro Oinezeko egituran, gure kasuan 200 lagun baino gehiago ari dira lanean batzorde desberdinetan, oso ongi, oso fin, batzuk gurasoak dira, baina beste batzuk dira ikasle ohiak, ikastolako lagunak, eta izugarria da, eta gero ere hemen ikastolan ere lantalde osoaren implikazioa, zuzendaritza taldekoak eta beste gainontzeko langileena ere aparta izaten ari da, eta horri esker eusten diogu. Eta gero lana, dedikazioa, eta hori, ez dago besterik. Eta, momentuz, psikologo horik ez dugu behar. Baina, espero ezagun nola bukatzea. Baina, jarraitzen dugu animotsu eta gogoz. Por cierto, ikastolen elkarteetik, pentsatzen dut egonen dela ere bai jendeak, baduela urtetako esperientzia eta joaten dela laguntzera, aholkuak ematera nola baitere ikastola ezberdinei, Nafarro Oinez antolatu behar dutenean,
edo nolabait iristen zaizu zuri marroi guzia ikastolari eta ia pentsatu behar duzu eta asmatu behar duzu dena. Erran, egonen da horrez, pilatutako esperientzia bat ere erabilgarria den. Bai, Nafarroaren kasuan, badaukagu koordinatzaile bat, Marta Igoa Erro, kasualitatez, etxarrikoa da, gure ikastolako ama izan dakoa, baina bera da urtez urte ikastolaz ikastola ibiltzen dena, eta pixka bat zuk aipatzen zenuen jakinduria eta esperientzia hori guztia transmititzen duena ikastola batetik bestera, ez? Nafarroainezak antolatzen duena berez da Nafarroainez Fundazioa, ez? Gero hor Martaz gain badago beste pertsona bat, Patxi Arellano, arduratzen dena segurtasunarekin lotura duen guztiaz, batez ere Nafarroainez egunari begira, ibilbideak eta ustutze planak, eta hori guztia prestatzen. Eta horiek dira, urtez urte pixka bat hori egiten dutena. Kontuan hartu behar da, momentu honetan gu gaude dela Buru-Belarri, baina dagoeneko urrengo ikastola, Zangoza ikastola izanen da, urrengo Nafarroainez antolatuko duena. Hasi dira beraien antolakuntza gu aurreko urtean hasi ginen bezala, hasi dira beraien batzordeak egituratzen, eta bar, eta Marta, kasu honetan, biekin dabil, aldi batetik gurekin, Buru-Belarri, eta jarduerak garatzen, eta bar, eta bestetik, itzalean, oraindik, Zangozako ikastolakoekin, aholkuak ematen, eta egitura guztia prestatzen, ez? Atzeko lana egiten duen jende hori, ze baliotsua den, eta batzutan ere merezi du haiei nolabait ere tarte bat egitea eta eskertzea egiten duen lana. Inigo, zuei baitere, eskerrik asko egiten ari duzuen lan guzti horrengatik. Horra, aipamen bat, aztu zaidana, arte erakusketa. Horre ez dugu komentatu, eta horre aipatzea arte erakusketa, egia da, estrenatu zela edo muztu zela martxoan, orduan pasada, baina oraindik ikusgai dago Iruñeko kondestable jauregian. Azkenean, udalak eskatu digu luzatzea, ze, maila altuko arte erakusketa da, eta hasiera batean maiatzaren 20 arte egon behar zen, baina aste bat gehiago egonen da, eta hortik lakuntzara ekarriko dugu sakanara erakusketa, eta gero ere, Iul kanpaina sari banaketa urtero ere Nafarroainezik antolatzen duen ikastolak egin du, eta gure kasuan ekainaren 7an izanen da, eta hori ere hasi gara ere pixka bat bideratzen. Aizu, behartze gauza zaila dela denak buruan edukitzea, nahi izan ez gero, pentsatzen dut, hortxen interneten bilatuta, zuen ikastolaren webgunean, ikastolen elkarteko webgunean, hortxen ere egonen dela informazio guztia, ez baita erreixa, dena erraten genuen moduan, hementxe, nolabait ere eta xutzea eta elkartzea. Gaurkoan hemen utziko dugu, Iniko Oreia, Andramari ikastolako zuzendaria, lan, eta hala ere, guretako tarte bat eskaintzen. Eskerrik asko. Osongi, esker mila honitz, zuei. Hauxen dena gaurkoz hemen magazinean, bihar ere hemen izanen gaituzue, berri eta elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.